hementxokoan gaude eta gurean gaurkoan aritz gurekin lagun bat. Ia ez du behar aurkezpenik, baina bera da aktorea, idazlea, hartan aditua. Dena du berak. Hemen dugu gurekin. Naia Sillero! Eskerrik asko, lehenengo aldia platoan. Lehenengo aldia platoan, egia da, nola sentitzen da? Berria da, urduri, pixkat. Beti Bizkalean manejatzen naiz hori da, baino hemen. Galder zukil duzu. Zer? Euskal Herri guztiaren izenean nik galdetu inbar, no? Begira, esango dizut aktore gisa nahiko nukela nik hil. Baina ez dizut esango ean horak hilduen edo. Hori da, agian ez zer esan. Bueno, agian bai, agian dago lioa. Agian dabil jolasten gurekin, Baina, bueno, etxeko ekulertzeko irabazi arteren 5. denboraldia, jada ikusgai dago, eta bete-betean zaudete ikerketarekin. Galder hilda agertu da, eta nik galdera badauka zuretzat. Noraren lehenengo esaldia, denboraldi honetan gogoratzen duzu? Eta norbaitek hil badu? Eta norbaitek hil badu. Lau aldiz ikusi dugu estrenaldietan, ja daukagu. Claro, ja daukazu nahiko maskauta. Ikasita bai. Naia, irabazi arten tonu ilunagoa, esan dezakegu agian helduagoa duela. Zuk salto handia ikusi diozu irabazi arteri? Nabaritzen dut interpretazio aldetik gu helduago gaudela. Guaz eginen supertxikia ginenean, tipo, nerabe full. Zenbat urtekin hasi zineten? Bueno, ni heldu xamar, baina jendea nerabe ez dela. Ni 20 urtekin, baina adibidez Ane Garmendia 15 urtekin sartu zen. Ostras, klaro. Eta klaro, orain ja 25 ditugu, 26 batzuk. Orduan ja tonua ere aldatu da, gu aldatu garelako. Bueno, nahi, eta zuk badakigu kaleko jendeak galderak botatzen dizkigula, eta kasu honetan galdera bat daukate zuretzat. Inoizu ez da baten erdian nies egin duzu norbaitekin. Noski, askotan ez? Baina fikzioan edo bizitza errealean ari zara? Bizitza realean, fikzioan baino gehiago. Nik esan behar dut, festaren baten ikusi dudala Naia, festatik joaten eta norbaitekin Bueno, hemen trapuzikin egatate, hemen trapuzikin egatate. Gustatzen zaigu salseitoak alazkan, badakizu. Irabazi arten, detektibe lanatan ez dakit ni oso ona zaren, baina ikusi zaitugu liburuak gomendatzen oso ona zarela. 2025ean superbiralak egin ziren liburuak, baina nik oraindik ez ditudanak irakurri. Hauek dira otsailean irakurri nahi ditudan liburuak, ama alabaren inguruan liburu batzuk gomendatu nahi dizkizut. Nolatan sartu zara zu BookToken? Bueno, sartu nintzen, ideia asko uki gabe. Neri komunikatzea asko gustatzen zaita liburuarik irakurtzea ere, orduan esan hon, bitu, lana behar dut, orduan lana nik nere buruari emango diot. Horrek motibatzen hau irakurtzea, eta uste dut geroz eta komunikatzaile hobeagoa naizela, horretan trebatzen hasi naizelako, Oso orduan. komunikatzaile. Bai, eso na. Bueno, ez da dakit nola baino. grabatzen dituzu bideoak. Han ere txian, nik bakarrik tripode batekin, mikrofono bat, eta egiten dut gidoiak egun baten, beste egun batean grabatu eta beste egun batean editau. Bueno, bideoekin ikusi dugu ja metodo bat baduzula. Orain, liburuekin burua ere joaten zaizu nola bait. Badakigu hor, orrialdea kontatzen dituzula, kalkulatzen duzula. A ber, Aritz. Esplika guzu apur bat. Nik badakit, irakurketa talde bat daukat, eta egun horretarako liburu bat irakurri behar dut. Orduan, nik badakit hilabetenetan irakurri behar dituela 6. Orduan egiten dutena da, kalkulatu gutxi gora bera, zenbat egunetan irakurri beharko nuken bakoitza, eta horren araberaz, egunean zenbat horri kopuru gutxi gora bera. Zuk etxeko lanak asko egiten segituen, ez da? Asko. Ikastolan eta hori zinen. Ez baina beste ez dago modurik dena irakurtzeko. Claro. Gero pasatzen zitzaidan niri, liburu azterketa, baino egun baldenago, irakurri behar dela dena, eta ez neukala denborarik. Gure ikusleentzat, agian esan dezakezu zergaitik edo zergaitik den gomendagarria liburu klub baten parte hartzea. Nire pila bat gustatzen zait edo gehien gustatzen zaidana da liburuen inguruko lagunak egitea. Eta gu biltzen gara 15 bat neska edo, eta orduan komentatzen ditugu gustatzen zaizkigun gauzak, baina ez agian bakarrik irakurri deguna. Igual ikusi egun pelikularen bat, edo adaptazioaren bat, edo gelitza gara beste gauza bat iteko. Bueno, gaur ibili gara ametsen inguruan hitz egiten, eta kaleko gure lagunei galdetu diegu, ea ber, zein izan den haien azkenengo ametsa. Eta esan dizkigute gauzak. Gogoratzen duten horan amets gaizto bat da. Txikitxo bat nintzenien eitzen hemen iraiztie gazlo. Hemen oie eta hemen bestie. Eta askotan hor agujero negro bat egongo basan moduen. Eta Ni duela asko ez dudala amesten. Txika nintzenean bai gogoratzen ditula, baina orain dola urteak ez ez. Gogoratzen naiz, nintzela zeruan, hegazkin batean lagunekin, eta bat-batean, teratzen dela oio bat, eta oio esplotatu iten nula. Azterketak baino lehen beti amesten dut. Ateratzen zaidala oso gaizki, baino gero aprobatzen dut. Nik nukan, hola, askotan gertatzen zitzaidan amets bat zala. Nine hola, urtebetetzea ospatzen lagunekin nire etxean, gurasoen etxean, eta batean norbaitek timbrea jotzezun,
aktera jute ginen eta zeon William Dafoe. Que William Dafoe iratxo berdez, beldur nahiko ematen Kristo zuen. beldurra. Bueno, nire trauma. Bueno, nahi, esan behar dugu, denboraldi berri honetan, ez zarela erreportari lanetan ibiliko, baina gurekin edukiko zaitugu gaur bezala eta gertutik zure amets guztia jarraitz. Eskerrik asko gonbiatzeagatik, Kristen ilusio egiten ditu. Ondo gozara hemen Guri ere, ondo. solasean gurekin. Oso pozik.